Azpeitiko udalak antolatutan, egunkariaren aldeko ardo dastaketa jendetsua egin zuten larun batean herriko plazan. Aurre ikusi baino jende gehiago izan zen, baso guztiek zagutu egin zirelako. Guztira 28 upategik hartu zuten parten, eta Nafarroako, Arabara Errioxako, eta Errioxako 38 ardo desberdin dastatzeko aukera izan zuten. Edaria ateratzen, egunkaria libre kamisetak jantzitan aritu ziren herritarrak eta udal ordezkariak. Ardo postu ez gain, janari postuak ere jarri zituzten. Herriko lau gaztagilek postu ipini zuten esaterako, eta Gernika Lumoko piperarren pintzoa jateko aukera ere egon zen. Larun batean, Azpeitiko plazan izan zirenen artean zen, Txema Osmendi auzipetua. Gehien bat eretzat eskerronea agertzea da gaurkoan, ikuste horrenbeste jende eta dena beharko dugu. Parkoaren laguntza eta batez ere herritarren laguntza eta babesa aurrera atera dadin. Ongi edo gaizki ez dakigu, baina babes horrek emango digu indarra behintzat aurrera egiteko. Egunkari auzia babesteko bonoak eta elastikoak saltzan aritu ziren kazetako azpeitiar langile ohiak, eta harrera ona eduki zuten. Egunkariako langile izandakoek eskerrak eman zizkioten udalari, baita San Juan Degiko auzo elkarteari ere. Izan ere, aurten zalantzan egondan, ardo dastaketa eguna antolatuko zen, eta auzo elkartekoak hasi ziren mugitzen antolatzeko, eta hasieratik presa saldu ziren ekitaldia egunkariaren alde egiteko.